Oñatin, hiru urte badia ja Juan Hemendi batzordia lanien da bilera, erixen dakun Guardia Zibilak garritik aldeiteko eskaera horrekin. Eta izan dira, hiru urte bastante zudegonak izan dira, ekintza asko india, eta hartian urtero egiten geben Juan Hemendik eguna, 2011an eta 2012an. Hogeita bat garren mende hasieran, Espainiako estatuak bere imperio guztia kontrolpean zuen. Guztia? Ez. Euskaldunak bizi ziren nazio txiki batek, erasoei erantzuten zien, behin eta berriz. Jose, tu te has enterado? ¿De qué? Que este año no hay nati nueva de Castellana, que se lleva a llamar Juan Hemendik eguna. ¿Y esto qué es? Ah, no sé, pero es una divertida. Oye, ¿qué música es esta? Ah, no lo he puesto yo. Pues tiene masha, ¿eh? Ay, Hemendik, ay, Hemendik. Eta urtengo egitaz, urtengo urtia behira, ziginen nian planteien urtia beha. Eta apura bilera baten, urtezen ideia, hiru urte emankorak izan ziala, baina ikusteko den, apura eta honi, buruka honi dimentsio nazionala demun bisakola. Ba, ziren, batez be, kuartela duzen errizetara, ba, plantamento basartzen eta ia prestagun basiren, honetan parte hartzen. Amabost herri, bueno, gitzike joan ziren gehitzen, amabost herri heldu arte, lehenengo bileri izen zen Oñatin, martxoak bueltan, gero beste, bueno, horti joan ziren gitzike gauzek adosten. Elburitariko bat da izango zen, pixkat errepresioaren kontrako edo indar okupatzaileen kontrako mugimendu hori pankarta batetik pues, kalera ateratzea, ez? Eta hori egiteko pues, pixkat esan dugun bezala moniak antolatu dira mogozterri ezberdinetan eta pixkat pues, errepresioarekin, bai mendiko zein kaleko zein errepideko kontrolekin amaitzeko egin dara okupatzaileak behingoz herri honetatik alde egiteko eta pixkat posortik aurrera herri mugimendu bat sortzeko borroka horrekin jarraitzeko. Nazio ere ikuntza mailan ba, herri mugimenduak osatuko dutela, baina helburua ere izatez da ba, instituzioak, Euskal Herriko instituzioak ba, bultzatzea ere borroka horretan eta ba, azkenean beraiek ere esku hartzea borroka horretan Euskal Herri osoko arazo bai da. Behartuta ikuste beraien burua, ba, gatazkaren konponbide honetan, ba, beraiek ere ba, itxar dezaten. Estatua beti aitzaki iguala jarri izan dau, beren arrazoia beti izan borroka armatu ondio gemen eguela, eta horregatik ezin ziala fan, arrazoia fansegoi, eta guk lehen bez gen ikusten arrazoirik gemen egoteko, baina bez. Baina uste du aldarrik apen horrekin jarra elpubi dagoela, eta apurat, eguna beha hortio, ja. Igual, prozesu apura aldere beza izan da, indiaren aurrez lanketa bat anun artian, eta gero ba, lanketa horren bukaera nalako egun bat antolatu, nahik egin dago gauza izan da, eguna indiar mediatiko bat emun, sare bat lortu, Euskal Herri mailako sare bat lortu, eta ja, egun hortatik aurrea, ja, hasi, ba, helburuak eta zela lan ingun da, apurat, pentsaien. Egunan helburua da, aldarrik apena kaleetatea, inarren bizak. Egunan bertan planteatzen dena, bueno, zegoen baldintza zen, ba, amabost herriek manifestazio bat egitea, hori, lehen esan bezala, ba, enkolpe mediatik hori emateko, baina hori, ba, manifestazioa dango da zazpiterritan, berez, herri guztietan, eta gero, ba, herrieken daukaten kogota indarren arabera, ba, eguneko planteamendua beraiek adostuko dute, ba, beraien arabera. Ba, zeinen kuartela herri baten egotek ez esan gura herri horre bakarrik pairak entu da deni, Guardia Zibilan da kontrola eta represio eta dana, ez, humila zinio eta danak. Zeran, bai guru, kuartela herri baten egon dabe, inguruko apura, eskualde danea zabalketia, inguruko herritxago jentia be, fateko agertu indako herrira,
apoio da indarra irakuste. Izango dena da, ba, borrokaren lehenengo harria, ez? Hortik aurrera gero ikusiko dugu. Erakiko dugu, ader, zer nahi dugun. Nongo zan du bai, erakitzen dena nara bera, ba, lanketak emoti herri zen. Bai, zabaltzi herri zen mugimendu hori, oza, azken finean, egun bat, bai, baina egun horretan geratzen bada, takitzen txuan dirik ez dekola. Irabazten, ez dara, irabazten. Metal de mendi.